a proteger el corazón de la ley del solo sí es sí. Y lo vamos a hacer juntas y haremos lo que sea necesario para proteger a las mujeres y también para proteger los avances y las conquistas feministas frente a aquellos, como el Partido Popular, que quieren aprovechar esta situación para hacernos retroceder después del mayor avance que ha conseguido la lucha feminista en materia de lucha contra las violencias machistas en los últimos 20 años. Erantzunik gabe! Erazorik ez! Erantzunik gabe! Buenas, ¿qué tal? Gasteizko Michelin lantegiak instalazio berriak izango ditu enpresak egindako inbertsioari esker, 4 milioi euro hain zuzen ere. Inbertsio horren helburu nagusia da neumatiko izilagoak ekoiztea, hau da, poliuretanosko apar espezifiko duen neumatikoa. Horrek zarata murrizten du eta ibilgailuaren konfort akustikoa areagotzen du. Zarata murriztea oso garrantzitsua da batez ere ibilgailu elektrikoetan. Izan ere ibilgailu horietan zarata iturri nagusia neumatikoen errodaduratik dator, eta ez motorretik. Gaur egun Gasteizko eta Valladolideko fabriketan egiten diren neumatikoak Europako beste lantegietara eramaten dira. Araban egingo diren instalazio berriekin urtean 800.000 neumatiko gutxiago bidaliko dira Europara, eta horrekin batera garraioak sortutako CO2 isuriak murriztuko dira. Aurreikuspenen arabera 2023an garatuko da eta 2024an hasiko dira neumatiko berriak fabrikatzen. Gainera, 12 lanpostu sortuko dira Arabako hiriburuan. Protesta egun handien artean mobilizazio txikiagoekin eutsi diote Ipar Euskal Herriko sindikatuek pentsio reformaren aurka. Elisabeth Bornelen ministroak proposatutako reforma Frantziako asanbladara heldu da. Asanblada beroa izan da. Hainbat alderdi kontra egoteaz gain, orain arte, horren alde egon diren alderdiek ere euren ezin egona azaldu dutelako. Gaur-gaurkoz ez da batere ziurra reformak beharrezkoak dituen botoak eskuratuko dituela. Hala ere, Macron presidenteak aldarrikatu du ez duela amore emango. Parlamentoren oniritzia lortuko ez balu erreforma onartzeko beste bi tresna ditu. Frantziako konstituzioaren 47 bat eta 49 hiru artikuluak, baina modu horiek demokraziaren lapurreta direla salatu du Eskerrak. Eta testuinguru horretan, hilaren 31 grebara deitu dute 8 sindikatu nagusiek. Nafarroako gobernuak azkenean medikuen sindikatuaren eskakizunei men egin die, greba mugagabe bat ekidin nahian. Azken astean greba negoziatzeko hainbat bilera egon ostean Osasun Saileko eta greba batzordeko ordezkarien artean, Osasun Sailak proposamen eguneratu bat helarazi die medikuen aldarrikapen nagusietarako. Ordainsariak hobetzea, lan gainkarga jaistea eta esklusibotasuna ezabatzea. Hala ere, medikuen grebak bere horretan jarraitzen du momentuz. Medikuen sindikatoak 1.000 euroko soldata igoera eskatzen zuen datozen 2 urteetan eta osasun publikoan lan egiteko esklusibotasuna ezabatzea. Gobernuak aldarrikapen horiei kasu eginez onartu egin ditu sindikatuaren eskakizunak. Nafarroan dagoen langile faltaren arazoari konponbidea emateko nahian, beste erkidego batzuek duten baldintza berdinak jartzearen alde egin du exekutiboak.
Como bien decía la consejera, somos únicamente 3 comunidades las que mantenemos el tema de la exclusividad, dada el contexto de escasez de profesionales que existen, en el que además pues tenemos que retener y atraer a profesionales para pues también mejorar nuestro servicio público. Profesionalentzat Nafarroako osasun publikoan lan egitea erakargarria bilakatzea izan da Txibiteren gobernuaren argudioa. Oposizioko alderdiek gogor kritikatu duten erabakia. Mai sektoriala eta orokorrarekin bildu aurretik medikuen sindikatuarekin batzartu izana leporatu diote. Gainera, atentzio primarioak dituen gabeziak ikusita, gutxi batzuen interesen aldeko neurriak izatea gaitzetsi dute, baita osasuna privatizatzeko pausua dela salatzen dute. Lab sindikatuak esaterako osasun publikoa salgai pankarta erraldoipean medikuen sindikatuaren eskakizunen aurka ageri da. Agerian da desadostasun handiak daudela gai honen inguruan. Bitartean grebaren negoziazioari dagokionez, Nafarroako medikuen sindikatuak egoera berriz aztertuko du eta otsailaren 1 aurrera iragarritako lanuztea bertan bera utzi edo ez erabakiko du. Labrazako eta Zazetako parke eolikoek ingurumenaren alorrean argi berdea lortu dute. Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, instalazio berriztagarri horietako bakoitzak 40 megabateko potentzia du, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2006tik abian jarri diren era horretako lehen instalazio eolikoak dira. 3 proiektu eoliko zari gara eta 3 bideratua dute ebakuazio linearen konexioa lehendik dauden azpiestazioetara. Jaurlaritzak deritzo horrek ingurumenaren gaineko eragina murrizten lagunduko duela. Sortuko den energiarekin 107.000 etxebizitza baino gehiago hornitza aurre ikusten da, eta era berean urtean 50.000 tona CO2 baino gehiago atmosferara isurtzea saiestuko da. Azken xehetasunen berri eman du Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak eta nabarmendu du oraindik prozesu luzea izango dela. 2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Proiektu honatzean Aixeindar elkartea dago Iberdrolak eta Eusko Jaurlaritzak energiaren euskal erakundaren bitartez osaturiko elkartea. Testuinguru honetan naiz edabideak jakitera eman du Labrazako eta Zazetako parkeak energia eolikoaren lurralde plan sektoriala oinarri hartuta izapidetzen ari direla. Plan hori Juan Jose Ibarretxeren lehen agintaldian egin zen 2002an, Josu Jon Imazekin industria, merkataritza eta turismo sailaren buruz dela. Berak onartu zuen orduan ere, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan parke eolikoak ezartzeak eragin handia izan dezakela lurraldean, eta eragin nabarmena izan dezakela ingurune naturalean eta horiek kokatzen diren lekuaren ingurunean. Dokumentuaren arabera parke eolikoak hirietatik urrun jarri behar dira, edertasun handiko edo eduki kulturaleko espazioetatik kanpo eta parke bat instalatzea errentagarri egiten duten espazioen artean alternatiben azterketa zorrotzen bide zaien kokalekoak hautatuz. Ikusten dugulako krisi egoera honetan burgesiak ofentsiba bat abiarazi duela langile klasearen kontra eta politikari profesionalak ere seinalatzen ditugu honen erantzule bezala. Ikusten dugu hauek enpresari handien eta bankarien interesen mesedetara daudela eta bitartean langile klaseari bakarrik ogi apur batzuk ematen dizkiola, bere haserrea apaltzeko eta politikoki blokeatzeko. Gainera, estatu sozialistaren beharrezkotasuna azpimarratu nahi dugu, ofentsiba horri aurre egiteko bide bezala eta eskubide eta bizi baldintza guztiak bermatzeko.
Bizipoza elkartea bea da gaur egun 35 elkartez osatutako elkarte bat. Elkarte guztiak dira, izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak eta oraindikan ere betegabeko eskubideak ere badituzten elkarteak eta haur eta familiek osatutakoak. Denok elkartuta gaude, dugu elkarrekin, guztiontzat beharko luken herri inklusibo bat, eraikitzen ari gehala euskeratikan eta euskarak. Hori da Bizipoza elkartea bera. Juneren egoak 2013 urtean sortu egin zen, gure inguruko lagun, familia laguna dana, alaba hil zitzaielako minbizi askota. Orduan, bere familiak zer egin zuen, elkarte bat sortu. Zertarako dolua edo gaixotasun bat pasatzen ari diren familiei laguntza emateko. Batzutan, estamentuek edo ez dira heltzen behar guztiei eta horregatik jarri ginen martxan. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu. Da proiektu oso berezia, oso hunkigarria, voluntarioz osatutako proiektua da eta horrela jarraitzen dugu. Espero dugu hain beharrezkoa ez izatea. Horrek esan nahi du behar guztiak osatuta daudela, baina momentuz horrela jarraituko dugu. Mundu berri bat guztiontzat proiektua, kantu eta bideoklipen proiektua da, aurten 3. edizioa martxan jarri dugu. Elkarte guztiek aurten sortuak izango dituzte bere kantua eta bere bideoklipa. Orduan Bizipozan komunidade oso batzen gea eta proiektu zehatz honetan ere elkarlana da nagusi. Elkarteak eta euskal sortzaileen artekoa. Hau da, elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat. Orduan prozesu guzti hau ere, elkarteak, sortzaileak denok eskutikan egiten dugu. Eta, zehazki Juneren egoaken kasuan, erabakitzen dugu batea, eta gero, nola ez, letragileak kasu honetan miren artetxe da, letra sortzeko elkartearekin da, harreman zuzena izan behar duna. Orduan bide horretan, letragileak ere elkartearekin harreman du, hortikan sortu, ezkenean elkarrekin egitea aldea. Beti Bizipozaz fidatzen gara. Guretzako da lujo bat egotea Bizipoza. Guk nahi genuen parte hartu proiektu eder eta erraldoi honetan. Orduan, naturaltasunarekin egiten degula lan, guk beti esaten dugu, egal egiten dugu, laguntzen dugu bakoitzean. Juneren magia jarraitzen dula gurekin eta simbolismo horrek oso ondo isladatzen duen guretzako zer dan Juneren egoak elkartea ere. Orduan, egan hitza, gurekin dago. Bizipoza da, elkartasuna, elkarlana, komunidade bat, hizkuntza, pertsonak, familiak, elkarteak, eta esan bezala komunidade oso bat, Bakarrik ez zaudela sentitzea. Gure leloa da, Eduardo Galeanoren hitz bat. Jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak egiten, mundu alda dezake. Eta uste dut, Bizipozan gaudeno guztiok, daukagula sentimendu hori edo ardatza edo helburua. Eta nik ere pentsatzen dut, gauza txikiekin aldaketa handiak egin daitezkela. Eta hori gure esku dagoela, nola baita esateko. Niri ondo iruditzen zait, ez dut zergaitik ikusten polemika sortu behar duenik, baina ez dut informaziorik horta. Ez dut nire iritzia ondo eman, baina nire gaitik ondo dago. Nire ustez ondo dago, azkenean beti dago jendeak esaka okupatzen ari dute, ez dakit zer edifizioa ematen badiote leku bat horrela gutxienez polemika hori kentzen da. Bai, ondo, irutzen zen. Nire ustez ondo, azken finean, beti gaudek esaka ez daukate, ezke daude edozen lekutan, ematen baldin badiegu leku bat, hobeto ez, ni behintzat, ondo ikusten dut. Shaping Scottish! Can't even find a decent culture to be colonised by. We're ruled by a few arseholes. Small nationality politics, the emergence of new nations and states, is, if anything, accelerating under globalisation. And this is what makes some kind of New Deal. Yes, I think in one form or another breakup is likely to come about. But what it's going to be replaced by is currently being worked out. What was once Great Britain
to have a stab at it, to try things out and see how they work as we go along. Patricia López Arnaizek bere bigarren Feroz saria irabazi du. 2021 hainbat izendapen jaso zituen Ane filmagatik. Bere lehenengo Feroz saria eskuratu zuen, Forke sarietan ere jaso zuen izendapena, eta garrantzitsuena, emakumezko aktore onenaren saria irabazi zuen Goya sarietan. Oraingoan, Intimidad telesailean egindako lanagatik jaso du izendapen hau. Telesail horrek sexu harremanen bideo baten zabalpena du abiapuntu, eta 3 emakume dira istorioaren protagonistak, López Arnaiz, Itziar Ituño eta Emma Suárez. Tuve relaciones sexuales consentidas con otro adulto. Sé que la publicación de ese vídeo ha hecho un daño grave a mi imagen pública. Ayúdame. A mi hermana le pasó lo mismo que a usted. ¿Lo denunció? Se suicidó. Feroz sariak estatuko zinema prentzak ematen dituen sariak dira. Aktore gasteiztarrak adierazi duenez, ez zuen espero lan horrengatik saririk jasotzea. Izan ere, azpimarratu du, asko sufritu zuela pertsonaiaren istorioa unkitu duelako. Hala ere, esperientzia zoragarria izan dela baieztatzen du. Bueno, me hace mucha ilusión porque es un personaje que no me esperaba que por un personaje pudiera haber por este personaje me encanta que os haya llamado la atención. Es un personaje que me ha hecho sufrir, pero para mí ha sido maravilloso el rodaje. Ha sido una experiencia genial. Y no solo por el material y porque al final, aunque suframos con nuestros personajes, cuando realmente te conmueven, te lo flipas y vuelas y lo gozas, sino porque he tenido la suerte de tener un equipo maravilloso. Bestalde, Asbestas eta 5 lobitos filmek sari nagusiak jaso zituzten. La Ruta eta No me gusta conducir telesaiekin batera. Jaio orduko gu bat nintzen ni jadanik, ezten herri bateko aurra izanik, zauri bat jaso nuen zarragoen gandik, zilborrean orbaina hor daukat oraindik. Anonim popular garaiari eta giroari jarritako ikusentzunezko bertso berriak dira. Nitik, baina ez nitaz idatzitako bertsoak direla, badagoela hain justu tensio hori ez da norbanakoaren eta taletasunaren artean, anonim popular norbait delako, baina beste jende asko izan daitekelako, igor delako, baina inor delako eta hori negulako partekatu. Bederatzi pieza dira, hori, nahiko giro ezberdinetakoak. Gure asmoa da nolabiteko bidai bat proposatzea publikoari, non ez den bakarrik bederatzi kantuen segida bat emanen, baizik eta tartean pieza bakoitzak eta bertsoaldi bakoitzak edo bertso sorta bakoitzak eskatzen duen giroa edo nahia edo ideia transmititzen saiatu. Zail zen irudikatzen gure buruan. Doktor Deseo, Zea Maiz, Kalakan, Rosalén Bulego eta Olat Salvador arituko dira besteak beste urriaren 28an Beken Bilboko Orkestra Sinfonikoak eta Bilboko Koral Elkarteak lagunduta. Hala ere, ohiko kontzertua Beken izan arren, Gasteizen ere kontzertu erraldoia egingo dute. Ura bere bidean 23 ekimenak Gasteizera heldu da eta aurtengo egitarauak zenbait ekitaldi Arabako hiriburura zabaldu ditu. Garrantzitsuena da Ura bere bidean koral kontzertua. Kontzertuak partiturak abezbatzen bertsioan estreinatuko ditu. Irailean izango da eta aurreikuspenen arabera Buesa Arenan antolatuko dute. Horrez gain, urriaren 28ko kontzertuaren baino lehen, 360 graduko grabazioak estreinatuko dira Gasteizen errealitate virtualeko betaurrekoekin. Ja dagoeneko bai Strauss eta bestelako partitura batzuk bai jotzeko aukera izango dutela, baina oraintze bertan eskuragarri izango dituzte, esaterako El Sarmiento, Rosalén, Zutagar, Urtz edo Gozategiren abestiak, baina partituretan. Eta horiek ikasteko aukera izango dutela berez, 3 nobedade oso garrantzitsu eta guztiak ere Arabari esker.
Gainera 2023an ura bere bidean egindako abestiak eta bideoak formatu digitalean eta fisikoan eskuragarri jartzea aurreikusita dago. Nik uste dut ezetz ikusten da, ezberdintasuna oso argia da gizonezkoen futbolari ematen zaion garrantzia eta emakumena ia ez da ez telebistan agertzen. Gero eta gehiago ematen zaio, baina nire ustez oraindik ez, baina bide honean goaz. Gero eta garrantzi gehiago ematen zaio, telebistan gainera gero eta gehiago ikusten da, eta beraz, nire ustez poliki-poliki behar duten garrantzia eta merezi duten garrantzia lortuko dugu. Ez, uste dut garrantzi gutxia ematen diegu eta igual visibilitate gehiago merezi dute. En ambos géneros conlleva el mismo esfuerzo, los mismos sacrificios y desde luego que los méritos deberían de tener la misma importancia tanto en uno como en otro. Inderra hartzean badabil, azken urteetan nik pentsatu ondino behar beste edo ezetz. Ikusten da badibidez atzo atletikek jokatu zuen arrastiko zazpiretan eta gizonezkoetan holango urtegirik ez dago. Ez diegu ematen. Ez dago telebistan, ez dago eserrez, eta ikusteko batzuetan ordaindu behar da eta oso txarto dago dena. Igual incluso entre el público femenino tampoco es tan común ver deporte femenino, entonces al final los medios tampoco se hacen eco, pero al final esto es un círculo que nunca sabes dónde empieza. Nunca sabes si es porque la gente no lo ve, no lo hacen caso, o si como los medios no hacen caso, la gente no lo ve. Apustu etzeek gero eta gazte gehiago erakartzen dituzte. Aspaldi da gurean daudela, hala ere azken hamarkadan asko zabaldu dira. Batez ere 2008ko krisiaz geroztik. Agora sozioekonomikoa aitzaki hartuta, hor boom bat egon zela. Boom bat alde batetik hain zuzen ere egoera sozioekonomiko gogor horrek ematen zituen baldintzengatik, hau da langileria edo herri sektore zabalak nolabait heldulekurik gabe eta zerbait atera nahian zeudelako. Eta bestetik, azkenean ere kapital handiek merkatu berriak esploratu eta inbertsio berriak egin behar zituztelako eta hor ikusi zuten negozio egiteko parada handia. Orduan, horrek inbertsioak ekarri zituen eta digitalizazioaren bitartez ere, ez dakite, esan daiteke esponentzialki hasi zela jokua. Egun edonon aurki ditzakegu, batez ere langile auzoetan barra hasi dira. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko areto nagusia. Langile klaseari errentak etengabe erausteko modu bat izan da. Bizkortu eginda gainera, joko mendekotasuna garatzeko prozesua. Enpresek jokalarien inguruan sortzen duten gizon zuri eta arrakastatsuaren estereotipoak irakartzen ditu. Gizonaren perfila badela arrazoi jakinengatik, ez? Uste dut hor badagoela lehiakortasun eta handitasun joera bat, eta nor gehiagokan ibiltze horrek nor jakin gehiago edo nor, ez? Eta hori ere aukera bat bezala baliatzen da, eta bai egia da, gizonezkoek eta gizontasun jakin bateko jendeak asko ere errezago bat egiten duela jokoarekin. Eta egia da, ere, azkenean hori dela ere jokoaren bertutea, ez? Nolabait jokalari hori eta negoziorako bitala den pertsona hori alienatzea eta ikustea, ez dela arazo bat, dela besterik gabe aisialdia pasatzeko beste aukera bat. Azken batean, jokuak ez dakar onura ekonomikorik. Herritarrak ludopatizatzeko modu bat dago, kapitalak onura ateratzeko dauzkan tekniken barruan. Arriskua da eta arrisku oso handia. Gizarteak momentuz ez dago ikusten,
Ze, bueno, problema hori edo gaixotasunera daukana, bizitza normala egiten da, baina benetako arazoa da, eta geixoa, eta hori tratatu behar da. Bai, arriskutsua da, ze al final, azten zara eta ez zara, ez duzu kapazitatea gelditzeko. Osea, da bizio bat. Sarrera bonuak, sariak, gaztek gero eta gehiago jokatzen dute jokora. Gehienak gizonak dira, eta jokatzen dutenen artean, ia erdiak uste du jokoa ez dela arriskutsua. Beti jokoa hasten da kantitate oso txikiekin, izaten dela ere gazteriarentzat amu moduko bat, eta gero hortik hasten da nolabait ja jokoaren mundu horretan sartzen, bizio horretan sartzen, menpekotasunean, eta azkenan burbuxa batean non askotan ez dakigu noraino ere iritz daiteken, familiak desegitera, pertsonak bankarrotan ustera, eta barra asko, ez? Orduan, hain zuzen ere, inkontzientzia horrekin jokatzen da beti. Baldintza prekarioetatik irteteko desira bete daitekelakoan, jokoak herritarrak engainatzen ditu. Fenomeno soziala da eta hori ulertzen asko lagundu dute mugimenduek. Horiek gainera funtsezkoak izan dira erakundeek joko arautzeko legeak indarrean jartzeko. Adibidez, pertsonen sarrera mugatzeko sistema informatikoa izatearen beharra eta apustuetzen eta ikastetxeen artean distantzia egotea. Horrelako neurriak hartzen direnean, egin behar dugun lehenengo gauza da balorean jarri, neurri hauek ez litekela existituko, horren aurka altxatu diren mugimenduak existitu izan ez balira. Neurriak inoiz ez dira nahikoak, apustu etxeak itxita ikusi nahi ditugun ontzat. Neurri horietatik aratago nire kezkara egiten didana askotan neurri horikiko dagoen betearazpen maila eskasa. Euskal Herriko instituzioetan dauden ordezkari politiko jakin batzuek dauzkaten harremanak, jokoaren lobiarekin jakinda, neurria jarri ditzakete mahai gainean, baina gero betearazteko borondate politiko eskasak, nolabait neurri horiek hain eraginkorrak izatea ekar dezake. Badira aurrera pausoak, ni ustez, baina hori, beti arretaz egon behar da eta beti gehiago eskatu behar da. Presio sozialagatik urratsak eman dira, baina herritarrak kolpatzen jarraitzen du jokoak. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko areto nagusia. Prekarietatetik irteteko desira baliatzen dute apustuetzek, baina joko aretoak diseinatuta daude jokalariek dirurik ez irabazteko. Eguerdiko 12:30 pasata dira eta iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako gurean dugu gaur gonbiatu nagusi gisa Roberto Uriarte, Bizkaitiko Unidas Podemosen diputatua. Eguerdion, Roberto. Eguerdion, bai. Tira, eguneko berriei helduta hasiko gara, izan ere ez, azken nagusia izan da nola osotara, 270 kasu edo epai inguru jaitsi egin diren, lege honen ondorioz ez dakit zein balorazio egiten duzu kasteko, hau onartu zenetik eta orain eztabaidatzen hasiko den momentu honen arte. Bueno, lehenengo eta behin kontu hauek beti testuinguru baten sartu behar dira. Ez da hemengo kasu bat. Europa guztian, mundu guztian aurrerakuntza feminista dituzten legeak aprobatzen direnean, beti, inoiz ez dira aprobatzen arazorik gabe. Beti dago denbora bat oso konplexua egiten dena. Pentsa ezagun esate baterako Zapatero presidentearekin egin zen genero biolentziaren kontrako legea egin zenean, 200 juezetik gora aurkeztu zituzten Konstituzio Auzitegiaren aurrean konstituziotasunezko galderak, cuestiones de constitucionalidad deitzen direnak, 200 juezek. Orduan, beti gertatu izan da aurrerakuntza edo eskubide feminista dituzten legeak datozenean, holako problema sortzen direnean. Pentsa ezagun, aborto legea bera ere orain ari direla birkuestionatzen aurreko abortoaren legea, eta badirudi gainera Konstituzio Auzitegiaren barruan aborto legearen epaiaren ponentea den Enrique Arnaldok problemak izango dituena onartzeko, ja Feijok onartzen duen aurreko abortoaren legea ez gaur egungoa.
Orduan, hau normala da gure inguruko estatu guztietan, eta pentsa dezagun honetan legeririk aurrerakoienetaikoak ditugula arlo feministan, eta horrek beti akatsa sortzen ditu mundu guztian, mundu guztiko estatu guztietan, pentsa dezagun zer gertatu den estatu batuetan oraintsu abortuarekin. Hau da, beti gertatzen den problema bat, eta pentsa dezagun 5.200 gora juez ditugula hemen, eta horietatik asko oso onak direnak, jente gaztea, andrazkoak, jente oso ondo prestatua, baina beste batzuk ez horren beste, eta zoritzarrez gauza hauek gertatzen dira, eta aldaketa penal bat dagoenean problemak egon daitezke. Zer da guretzako importanteena momentu honetan? Lehenengo eta behin, zuzenbide transitorioa guk uste dugu argi eta garbi dagoela, transitorioki nola aplikatzen den, horretarako badago xedapen bat kode penalean, eta aplikatzea besterik ez dago, gure ustez, baina dena den importantena da legearen sustraia, erroa ez aldatzea. Hau da, legearen punturik importanteena ez da oso pena gogorrak jartzea edo ez tegiz zer, punturik importanteena da bakarrik bortxaketa ez dela oposizio nahikoa ez duenean biktimak jarri. Ez da inoiz leporatu behar, ez zaio leporatu behar andrari edo emakumeari ez zaio leporatu behar, baizik problema da beti harreman sexualak onartuak izan behar direla eta konsentimiento konbentzido deitzen dena egon behar dela. Hau da, ziur egon behar zarela harreman sexualak izan edituzela. Eta ez dagoenean ziurtasun hori, ez dagoenean berma hori orduan bortzaketa dela. Eta hori da importantena, ez bueltatzea lehengo egoerara, esate baterako orain Pepek nahi duen bezala, la manada bezalako kasuak sor daitezken egoeretara, ezin gara itzuli horretara. Zigorren kontu honek hartu du protagonismo handiena, kasu honetan, Podemoseko iturriek esan dutez, hori bideratzeko alik eta modu hobekienean aldatuko direla. Nondik joko da, azkenan epaiaren eta epaitegietan, onartuko denaren eta legaren artean? Bueno, lehen esan dizuen bezala, Zapatero garaian ere planteatu zenean genero violentziaren kontrako legea berdin gertatu zen. Ez alde batetik, zeuden juez batzuk ez zutenak nahi aplikatu lege berria, eta beste batetik neurri batzuk hartu zituen gobernuak bultzatzeko. Eta kasu honetan, bultzatu egin nahi dira, nolabait polizia gehiago jarrita unitate berezita emakumezkoen kontrako violentzia erabiltzen den lekuetara, juezei heziketa berezi bat eman, espezializatu bat eman genero arloetan, eta neurri batzuk hartu nolabait bideratzeko legeak eta lege horrek dituen oztopoak edo lege horren implementazioak, aplikazioak izan dituen oztopoak gainditzeko. Nolabait neurri material eta gizan neurri gehiago, tresna gehiago jarri legea beterazteko eta implementatzeko. Baina badinotzut guretzako importanteena da lege honetan ez aldatzea bere espiritua. Eta bere espiritua da, eta honen alde mugimendu feministak urte asko darma burrukan eta aurrelari da lege hau arlo askotan importanteena da, hau da, ezin dela harreman sexualik hartu, hau da, bortzaketa suposatzen duena ez dela emakumeak ez duela frogatu behar oposizio nahikoa izan duela, nahikoa da frogatzen bada ez dela egon konsentimiento konbentzido deitzen dena, ez dela argi eta garbi izan, bakarrik bai esaten denean da bai, ezin dira harreman sexualak hartu nolabait bultzatuz, presionatuz, errespetuaren aldeko zerbait. Eta hori da guretzako legearen punturik importanteena, eta beste kontuak konponduko dira, naizta, problemak beti daude, hau da, kode penal aldatzen denean eta arau berriak sortzen direnean, sasoi transitorio baten edo transitoriedade horretan beti gertatzen dira arazoak, eta bereziki, esan dizudan bezala, juez guztiak ez dira berdinak, badaude gehiengo zabal bat oso ondo egiten dutenak gero lana, baina badaude beste batzuk ez horren beste ez da. Eta gaiz aldatuta ordean, Aita Mariri aurreko ostiralean esango nuke iritsi zela albistean, nola isuna jarri zaion, ia €1.000.000 Valentziako itsasoko kapitaintzat, hainbat irregulartasun bertan detektatuta, nola jaso duzue albiste hori?
Bueno, lehenengo eta behin honetaz esan nahi duguna da lasai hartzeko gauzak, eurak oso lasai daude Inigo Mijangos eta Aitamariko jendea, badakite hor badauela zabalik zerbait, prozedura bat, bere momentuan Italiako gobernuak eta badakigu nola funtzionatzen duen Italiako gobernuak arlo honetan, nolabait salaketa batzuk egin zituelako eta zabaldu egin zen prozedura bat eta prozedura horrek aurrera jarraitzen du. Baina guk ziurtasun osoa daukagu ez bakarrik guk, baizik Aitamarikoek argi eta garbi daukat seguridade neurri guztiak dituztela eta askotan eskatu zaizkie eta askotan frogatu dituzte eta noski espedientea honek jarraitzen du, baina guretzat argi dago artxibatu egin behar dela eta artxibatu egingo dela zen ez dago mamirik neurriak hartzeko Aitamariren kontra. Ez azken hor kurioso izan da, nola orain dela, 2020 garren urtean egin zuen Italiak azterketa hori, gero Espainiako abisua 2022 bukaeran iritsi zen, orain ez, isunaren hori, ematen du badagoela zerbait atzean interesen bat, hala ere, erakunde publikoek ez, halako itxas salbamentuak lagundu beharko lituzkete. Argita garbi, guk argita garbi izan dugu eta beti egon gara harremanean Aitamariko jentearekin eta beti saiatu gara izan dituzten oztopo guztiak marina merkantearekin eta, egia esan itxasuntzi guztie dituzte. Marina merkantea oso exigentea da, oroar baita gure arrantzalek eta gure marina merkanteko zerak langileek badakite oso exigentea dela, itsasoko bizitza gogorra da eta neurri gogorrak hartu behar dira, baina argi eta garbi dago burokraziak kasu honetan edo kasu askotan ez duenean ulertzen jarraitzen den helburua edo ez daukanean nolabait kultura berezia ONG batek duena, holako lan bat egiten duenean, askotan ez dago sensibilidade nahikorik ulertzeko, baina argi eta garbi daukagu oztopo burokratiko guztiak eta seguridade neurri guztiak dituela gaindituta Aitamarik eta hau artxibatu egin behar dela lehenbailen kasua. Aztan egingo da horixe artxibatu dadin, horrez gain, arlo ekonomikora jauzi, iragan ostialean ere, irten ziren azken Espainiako Estatistika Institutuak ateratako azken hiruhilekoari begirako datuak, orokorran azken urteko balorazioa eginda, 5,5 hasi da Espainiar estatuan ekonomia, eta Hego Euskal Herrian 4,4 hau Pedro Sánchezek ospatu egin du, datu onak direlako. Zuek nola hartzen dituzue datu hauek ez? Paparra erakusteko modukoak dira edo nola aurkitzen da Espainiar ekonomia? Lehenengo eta behin ikusi behar da nola gauden, nola dagoen mundua eta nola dagoen Europa momentu honetan. Egoera larri bat pasatzen ari gara, baina zorionez ez dira gertatu Alderdi Popularrak planteatzen zituen eszenatokiak. Hau da, ez da hemen aurre ikusten zen rezezioa, gobernuak berak uste zuen baino gorakada handiagoa egon da ekonomiarena, Espainiako bankuak uste zuena baino gehiago. Orduan, egoera justotxoa izan arren eta gauzak nahiko gordin egon arren gaur egun Europan eta oro har munduan, errealitatea da beste estatu batzukin konparatuz gure egoera nahiko ona dela, Alemaniarena esate baterako, momentu honetan gogorra, Gran Bretainarena gogorra, hau da, badaude gure inguruko estatuak momentu latz bat pasatzen eta alde horretatik, guk hartu ditugun neurriak beste estatu batzuk ari dira kopiatzen, baina berandutxoago, eta emaitza txarragoekin, ze neurriak, oztopoak edo topeak eta guk jarri ditugunak importantea da momentuan jartzea eta ez gehiegi atzeratzea. Orduan, alde horretatik, kontutan hartuta mundua eta Europa nola dagoen eta bereziki Ukrainiako gerrarekin nola dagoen, egia esan hemen egoera ez da hain txarra, inoizkorik langile gehien dago olako egoera bat egon arren, eta gauzak ez dira beste leku batzutan bezain gogor momentu honetan hemen.
Hor bestak beste neurrien artean salbuespen iberikoa aipatu izan da maiz, orain gainera beste urte batez luzatzeko asmoa erakutsi da gobernutik, Bruselari eskaria egiteko, halakoek zein mesede egin diote ez, zuk orain aipatu duzun Ukrainako gerrak eta horrek eragindako krisiaren aurrean. Batez ere hemen planteatzen dena da, konparatzen baduzu gertatu zenarekin krisi finanziarioan aurreko krisian, 2008 urteko krisian, kultura aldaketa bat egon da. Garai hartan neurri guztia planteatzen zirenak arlo neoliberalean hartzen ziren, hau da, murriztu eskubideak, rekorteak, mosketak, eta hortik zijoan planteamendu guztia. Gaur egun behintzat hori alde batera utzi da. Eta gaur behintzat gure gobernuak bezalako gobernuek planteatzen dituzten neurriak, topeak jartzea eta mugak jartzea etekinak ateratzen dituztenei olako larrialdi batetik, ezin da onartu larrialdi egoeratan aberastasuna zabaltzea eta biderkatzea pertsona batzuk. Ez da bakarrik zabaldu baizik hor badau jente askoa benetan aberasten ari dena besteen kalteekin eta egoera larriarekin. Eta hau ezin da onartu, mugak jarri behar dira, eta nik uste dut jartzen ari garen topeak bai prezioena, energiaren prezioena, bai alkilerrena, eta bai beste arlo askotan behar izanezko jakiak eta jarri behar ditugun topean. Nik uste dut nahi eskoa direla, frogatu eginda funtzionatzen dutela, eta naizta oraindik egon horre diskurtso neoliberal bat hauek kuestionatzen dituena, baina egunero ikusten da gezurra dela. Gogoratu besterik gabe aipatu zenean gutxineko soldata aldatzen edo igotzen bazen, sekulako igokada importante batek milioi bat lanpostu galduera zeziko zituela, holako gauzak ezaten zituzten. Eta gaur egun ja frogatu da gezurrak direla, mehatxoak baino ez direla, eta benetan gobernu batek holako larrialdi egoera baten, gerra egoeratan eta holako egoeratan, neurriak hartu behar ditu inok etekinek esateratzeko, inorrez aberasteko besteen larritasuna areagotzeagatik, ez da. Gerra egoerak aipatuta, Ukrainara begira azken asteetan gailendu den eztabaida tanken bueltakoa izan da. Espainiak mendebaldeak egin bezalaxe ez, baiezkoa eman du, horiek prestatzen ari da, baina zuek hor, naizta gobernuen parte ere izan, bide diplomatikoaren aldeko apustua edo hori gailendu behar izatea azaldu zuen. Argi eta garbi, oso erreza da gerraren aldeko diskurtsoak egitea, oso erreza da bakarrik planteatzea kontua justizia arlo baten, hau da justu, hau da injustua, orduan ezin dugu besterik onartu, baina estatu batuetako asesore militar batzuk planteatzen dutenez, eta hemen jente asko planteatzen dutenez, hau da, gerra baten sartzen zarenean eta gerraren eskalada bat planteatzen duzunean ikusi behar duzu zer gerta daiteken. Ez duzu funtzionatu behar bakarrik eszenatoki batekin, zuretzat oberena den eszenatokiarekin, baizik, baita kontuen hartu zein izan daiteken eszenatokirik txarrena, ez da, pentsa dezagun, estatu batuek nolako munduko potentziarik handiena zer sufritu zuen Vietnamen, ez da. Orduan, jakin egin behar da non sartzen zaren. Guk uste dugu tanke hauek batez ere efektu propagandistiko bat dutela. Hau da, ematen badira denak, eta pentsa dezagun, Espainiakoak ondo badaude botako direla udaberrirako, Abrahamak estatu batuetik bidaliko dituenak oraindik ez ditu produzitzen hasi, hau da, hasi ingo da produzitzen ara bidaltzeko, pentsa dezagun noizko izango den hori, eta alanda guztiz ere onartu diren tanke guztiak eramaten badira, ez dira egunera iristen, horrekin bakarrik gehienez brigada korazada bat egin dezakezu, eta horrekin ez du soldatzen gerra baten norabidea. Argita garbi, ez da, bakarrik efektu propagandistikoan neurri baten badu, zeren lehen Gerson Ukrainiak
zertu zuenean, lortu zuenean, nolabait planteatzen zen gerra irabaziko zuen bezala, edabideek interesatuta zeuden hau adierazteko, eta gaur egun, badirudienez, Errusiak hartuko duela Soledar edo hartzen ari dela, egiten da kontrapropaganda bezala, baina honek ez du aldatzen gerra, eta guk argi eta garbi daukagu, gaur egun Errusia bezalako potentzia nuklear bati irabaztea gerra ez dela posible, eta Errusiak ez duela posible gaur egun Ukraina menperatzea uste zuen bezala. Hau da, ez batak ez besteak ez dute irabaziko, eta nolabait mediazio bat bultzatzea importantea da, eta guk uste dugu gure papera ez dela gerra luzatzea eta luzatzea mugarik gabe, baizik ahalegin guztiak egitea lehenbailen bake akordio bat lortzeko. Aipatu zu nola tankek ez dituzten ez duten gerra hori irabaziko edo olako interbentzio handirik egingo horrekin, baina hala ere, bai ez, gizarteratzen dena da ez, Espainiak parte hartzen duela gerra batean, tankeak bidaliko dituelaren erabaki horrekin ez. Gero, horren aurrean zein litzateke bidea ez, diplomaziari ekiteko da, badirenean irakunde oso handiak ez, ez da NATO izan alko litzatekena bezalakoa. Bueno, nik uste dut horre importantea litzatekela norbaitek bitartakaritza planteatzea. Pentsa ezagun, batuko balira, nazio desberdinetatik etorritako 100 tanke horiek bakarrik brigada bat suposatzen dute. Pentsa ezagun, azken gerran, Errusiak tankeekin egin zuen azken gerran 6.000 tanke erabili zituela. Hau da, 100 lortuko balira, eta ez dakigu noizko lortuko diren, ze oraindik Ameriketakoak, Abramsak oraindik ez dira hasi produzitzen, noizko lortuko dira. Horrek ez du aldatuko gerraren egoera. Orduan, zer egin behar da, nik uste dut argi eta garbi ez dago besterik entzutea Aita Santuak esaten duena. Argi eta garbi esaten du. Hau da, norbait dago interesatuta gerra hau ahalik eta gehien luzatzen, eta nor da industria militarra. Argi eta garbi. Presionatzen ari dena alde batetik eta bestetik. Eta nik uste dut, honen aurrean naizta erreza izan justizia kontua planteatzea, naizta argi eta garbi dago eskubide guztia duela Ukrainiak bere subiranotasuna mantentzeko, naizta jakin nolabait pertsona arriskutsu bat dela Errusiako presidentea, eta naizta inbazio munduan ematen diren inbazio guztien kontra egon eta beti onuren alde egon, beti nazio batuen alde, beti nolabait fronterak mugak errespetatzearen alde egon eta estatu guztien subiranotasunaren alde egon, baina argi eta garbi dau hemen konponbide bat bilatu behar dela, eta gerra mugarik gabe luzatzen bada, pentsa dezagun Errusiako ekonomia bakarrik 6% kalte bat izan duela, eta alderantziz Ukraina zizko inda dauela, goiti bera, eta destrozio gehiago egon baino lehenago nik uste dut importantea dela lehenbailen konponketa bat bilatzen alegintzea behintzat, ez dinot lortuko denik, baina behintzat saiatu zaitez, egizu, kasu honetan Aita Santuak esaten duen bezala, egizu zeo zer horrek jarraitu ezan bide hortatik, horrek eramaten gaitu ez dena tokirik txarrenera. Urtetan luzatu daiteken gerra bat eta sufrimendua Ukrainako herriarentzat izugarri izango da. Gero, testu inguru honetan, justu orain gogoratuz, asteburu honetan Pablo Gonzálezek kartzelan urtebete egin duela. Hor, nola baloratuko zenuke Espainiako gobernuak izan duen esku hartzea, gehiago izan zitekeen, ze balorazio egiten duzu horren inguruan? Lehenengo, eta bain hau ere bere kontestuan jarri behar da, zein da testu ingurua kasu honena. Lehenengo eta bain ematen dira baldintza batzuk prejuizioak sor ditzazkenak. Esate baterako, Pablo González jaio zen Pavel Rutschov bezala, jaio zen Errusiar aita eta ama zituen, naizta aitona amonak hemengoak izan, eta badaude gauza batzuk printzipioz hipotesis bat sortzeko balio dezaketenak kasu honetan.
Beste alde batetik, testuingurua begiratuta, pentsatu behar dugu nolako estatua den Polonia, nolako zuzenbideko estatua, nolako garapenekoa duen, nolako gobernua duen, gobernu ultraeskuindar bat, Morawiecki bezalako tipo bat da lehen ministroa, hau da, baldintza guztiak daude olako gauza bat gerta dadin. Espainiako gobernuak, edo behintzat gure eskuetan dagoena, Espainiako gobernutik egin dugu guztia. Gu Podemoseko hiru diputatu euskaldunok aurkeztu genuen hasiera batetik egon gara galderak egiten eta presionatzen gobernuari, ahalik eta guztien egiteko protekzio diplomatikoa. Gobernua saiatu da, baina egia da, pentsa dezagun justizia kasu honetan, esate baterako gobernuak bere momentuan eskatu zuen Kataluniako presidentea bidaltzea, baina hango justiziak erabakitzen du eta estatu horietan juezek erabakitzen dutena. Ez da gu saiatu gara askatasunean, behintzat askatasun provisionalean epaiketaren zai gauden bitartean egon dadin, baina beste 3 hilabeterako luzatu diote nolabait kartzela provisionala, ez da, edo konfinamentu provisionala. Orduan, egoera tristea da, egoera larria da, ez ditu berma guztiak ematen, hau da, inon ez dago estatu munduan, ez dago estatu bat non juezek berma guztiak edo juez guztiek berma guztiak ematen dituzten, baina kasu honetan, Poloniako kasuan, fidagarritasuna ez da horren beste, zeren badago gizarte sentimentu bat Errusiarren kontrakoa oso gogorra, eta Pablo neurri baten nazionalitate errusiarrere baduenez, baditu nolabait karta guztiak olako egoera gogorrean egoteko, baina ez da gure aldetik behintzat ahal izan dugun guztia egin dugu, bai Madrileko parlamentuan, bai gobernuan, bai Eusko Legebiltzarrean saiatu gara leku guztietatik laguntzen eta jarraituko dugu bere askatasuna lortu arte. Eta gero gaiz aldatuta, kongresura hueltan, datorren osoko bilkuran asmoa bada mozal lege berria onartzekoa, edo bintzatez. Hor eztabaida handia izaten ari da, hainbat fraktura edo ez, mahai gaineratzen ari da ere, ez dakite Euskal Herria bildu eta errez izan daitezken bezala, zuek guztionetan nola kokatzen zarete, eta zer azpimarratuko zenukete aldaketa hontaz ez, ze jendeak bai konparatzen hasia du lan erreformarekin ez nola agian asko espero den edo propaganda egin denez, lege berria datorrela eta aldaketa asko datozela, baina gero agian gizarteratzerako orduan ez dela inbesterako edo. Bueno, nik uste dut erreforma laboralak, lan erreformak izugarrizko emaitzak eman dituela. Legeak ez dira epaitzen edo ez da legei buruzko iritzia eman behar prejuiziotatik, baizik ematen dituzten emaitzetatik, eta emaitzak oso onak izan dira, pentsa dezagun nolako egoeran egongo ginateken hori egin ez bazen. Mozal legean guk uste dugu arlo honetan gure postura beti izan da oso argia. Guk ez daukagu inongo asmorik onartzeko inongo manifestazio eskubideen murrizketarik, eta hau murrizketa oso gogorra izan zen bere momentuan, aukera ematen du gehiagikiri asko egiteko, frogaren pisua kasu askotan jartzen du manifestanten eskuetan, eta gero baditu beste problema asko, nolabait babes gehiei ematen die poliziei, eta beste batetik baditu beste problema asko, esate baterako goma bolak, esate baterako goma bolen erabilera. Bueno, ez dakit, urte askotan ikusi ditugu gauza oso gogorrak. Ez da erreza manifestazio bat edo momentu baten ordena mantentzea, baina hau ez da modua. Guk ez du ikusten inondik inora tresna hau erabiltziteken, uste dugu oso importantea dela beste tresna batzuk erabiltzea, oso kaltegarria da, eta hau bezala beste puntu asko. Guk uste dugu goitik bera aldatu behar dela, beste gauza asko aldatu izan ditugun bezala, eskubideen murrizketak aurreko gobernuak edo Alderdi Popularrak jarri zituenak, hori argi eta garbi buelta eman behar diogu lege honi. Ulertzen dugu baita askotan badaude ministerio batzuk bereziki
munduko gobernu guztietan, bai barne ministerioak eta bai defentsa ministerioak beti badituzte hor indarraren erabileraren monopolioa dutenez, joera izaten dute arlo horretan eskubide hauen aurrean plantamentu nahiko konservadoreak egitekoa. Gu saiatuko gara ahalik eta legerik aurrerakoiena egiten eta eskubideak gehien babesten, eta nik uste dut onartuta dagoela parlamentuan bakarrik 10% izan da, bakarrik diputatuen 10% izan da nahiko presio egiten dugula eta legeak asko bideratu ditugula onerako eta eskubideen errespetu gehiago gondadin. Eta onartu eta aldatu nahi diren kontu ez horre badira edo bada pentsioen reforma, ez? Berez, iazko urte amaierarako espero zen, gero hilabete honen bukararako, hor zer da gertatzen ari dena? Bueno, gertatzen ari dena da, hor, eskriba ministroak ez duela, gure ustez behintzat, ez dela gehiegi batu sindikatoekin eta eragile sozialekin, eta oraindik ez duela irtenbide bat aurkitu lege honek lor dezan parlamentuan behar duen gehiengoa. Orduan, sindikatuek esan duten bezala, hau da, eskribak egin nahi dituen gauza batzuk egin daitezke, baina beste gauza batzuetan berak ere bere konzezioak egin beharko ditu lortzeko gehiengo nahikoa. Eta argi eta garbi dau, ezin dugula berriro beste lege batzukin gertatu den bezala azken momentuko boto baten edo bi boturen arabera gedatu. Hau da, hau honek gehiengo nahikoa behar ditu gobernua apoiatzen dituen talde guztien babesa, eta nik uste dut eskriba eseri egin behar dela, egon dira, orain dela ordu batzuk egon dira bai Yolanda Díaz eta bai Belarra ministra biak batu dira eskribarekin presionatzeko, eta esateko haizu, konponketa batera iritsi bazara sindikatoekin. Sindikatoak oso magula dira, momentu honetan prest daude gauza asko onartzeko, baina zuk ere beste gauza batzutan pausoak eman beharko dituzu. Behar bada onartuko zaizu, ez dakit, bases de cotización gehiengoak zu planteatu duzuna, edo beste gauza batzuk bi urte ez hautatzekoak, egon daitezke, baina zuk ere beste arlo batzutan amore eman beharko duzu eta konponketa batera iritsi beharko zara. Denpora pasatzen doa, kontutan hartu behar dugu fondoak Europatik datozkiun fondoak baldintzatuta daudela, eta hemen konpondu egin behar garela lehenbailen eta alik eta konsensu zabalenarekin. Eta horrek suposatzen du konsensu horren barruan egon beharko direla argi eta garbi egon beharko dela Eskerra Republikana eta konpondu egin behar dela konsensu nahiko bat, nahiko zabala lortzea lehenbailen aurrera ateratzeko eta Europatik datozkiun fondoak lortzeko eta konponketa hon bat aurkitzeko pentsionistentzat. Orduan, uste duzu bai aurki lortukoela eskriba jarrera hori malgutzea edo esaterako Europar funtsen horien presioagatik gertatuko da? Bueno, hau da, gauza politikan beti daude mota askotako presioak, erabakiak ez dira hartzen, ez dakit, ni akademikoa naiz eta unibertsitatean berzara, zuk zure iritzia dituzu, politika presioak hartzen dituzu leku guztietatik, alderdien gandik, sindikatoen gandik, beste gobernu batzuen gandik, Bruselasen gandik, presioak leko modu askotakoak dira, baina nik uste dut lehenbailen eseri behar dela Escrivá jauna batez ere sindikatoekin akordiotara iristen eta lehenbailen aurkeztu behar dugula proposamena. Hor badaude hobakuntza batzuk sistemarenak sartu direnak, mekanismo de solidaridad intergeneracional, eta badaude gauze batzuk berak nahi zituenak Escrivá jaunak, eta badaude tresna batzuk berak sartu dituenak, eta berak ere beste gauza batzutan amore eman beharko du konponketa batera iristeko lehenbailen. Eta bukatzen joateko beste gai bati helduta azken urtean arrabotxan diena igual sortu zuen zigorkodaren reformak berak, tirazu ere hor aditua bazara aski. Balorazio bat egiteko ez gertatu zen guztiarekin, ze hori onartu eta gero bai aldaketak etorri dira, Kataluniako politikarien arloan bereziki. Auzitegi konstituzionalaren zilegitasuna non utzi du egoera horrek edo gertatu zen guztiak. Eta aurrera begira ez, halakoak saiestaldea edo behintzat horre bada lanik egiteko?
Bai, pentsa dezagun hemen lehenengo eta behin kontutan hartu behar da nolako egoera mediatikoa daukagun, eta ze iritzi bideratzen zaien herritarrei askotan. Kontutan hartu behar da, guk egiten ari garen aldaketa legal hauek kode penalenak dira erreforma espresak egin zituelako Rajoy jaunak eta sortu zituelako delitu batzuk inongo logikarik ez dutenak. Gaur egun esate baterako sedizion delitua. Delitu hau ez da existitzen Europako herririk aurreratuenetan. Hau existitzen zen eta Alderdi Popularrak eta askotan prentsak eta edabideek planteatzen dute nolabait Europak utziko ez balu bezala aldatzea eta nizu haizu. Mesedez, Europan sedizio delitu ez da existitzen hau eta konstituzioaren kontra doala. Konstituzioaren kontra doa espiritua, sedizioaren espirituarena. Ez da esaten esate baterako bai da bai legea horren oztopoak esaten dira eta ez dira esaten zer gertatu zen sedizioarekin. Beste egunean Afrikar batzuk alde egin zutelako hegazkin batetik, hau da, gelditu zen hegazkin batetik alde egin zuten, eta zigortuak izan ziren sedizio delitu bategatik. Delito de sedizion. Sedizion da rebelion baten bezala, hau da, estatu kolpe bat emateagatik, pertsona batzuk, emigrante ilegal batzuk alde egiten dutelako hegazkin batetik. Honek, hau zorakeri bat zen nola zegoen legea. Orduan, ulertu behar da, ez bakarrik momentu honetan gobernua dituen problemak juez batzukin edo, ulertu behar da, nolako egoera, nolako salbuespen egoera sortu zuen Alderdi Popularraren gobernuak eta nolako kode penala eta nolako delituak utzi zizkigun. Eta batzuk urte askotatik datozenak eta esate baterako hori sedizioa bera. Orduan, aldaketak fase iraunkor baten edo momentu baten, pasu momentu baten lege batetik edo delitu batzutatik beste batzutara problemak egongo dira, baina nahi eta nahi ez egin beharreko aldaketak ziren. Ez da normala, 21. mendean sedizio delitu bat izatea, hainbeste urte kartzelan sartu ezakela pertsona batzuk alde egin dutelako hegazkin batetik. Inolako intentziorik gabe, ez estatu kolperik, inolako harremanik gabe. Besterik gabe, alde egiten dute, sentitzen direlako libre edo nolabait erabiliaz euren eskubidea ze nazio batuek aitorpen unibertsalak ematen die eskubidea munduko pertsona guztiei euren herrialdetik alde egiteko. Orduan, bakarrik euren eskubidearen erabileran autorizazioaren bat izan ez dutelako eta alde egin dutelako hegazkin batetik eta sedizio delitu bat. Hau bai dela gogorra. Ez egunkarietan esaten dena, beste egunean askatu zituzten kartzelan zeudelako gazte hauek alde egin zutelako hegazkin batetik eta delito de sedizion aplikatu zieten. Nola zegoen araututa delito de sedizion konsideratzeko horako emigrante triste batek alde egitea. Askorako ematen du begiazan gai horrek, orain bai bukatze aldera, hauteskundetara minutu batez begira jarri albagara behintzat, hainbat ertz daude hor, badugu Feijóo bere adierazpen ezberdinekin, proposamen ezberdinak egiten gobernantzara begira, eta ero ez du besteak beste, Podemos eta Sumar bereizita lehiatuko direnik, ez duzula uste esan izan duzu, hor zeinek eman behar du pausua, edo behintzat hortik tiraka ez nola aurre ikusten duzu orain martxan den aurre kanpaina bera. Ez da bakarrik zeinekin behar duen lehen pauso, ez da, hau Kennedy presidenteak esaten zuen, ez pentsatu inoiz zure gobernuak zer egin dezake zure alde, baizik zer egin dezakezun zeure herriaren alde, ez da. Orduan nik uste dut hemen, ni behintzat enao kontseilurik ematiko inori, baina ni egiten ari nintzena aldan guztia batasun hori lortzeko eta alik eta konponketa gehien lortzeko. Begira, nire edadeko pertsona batek ikusita gaur egun dagoen giro politikoa hemen Euskal Herrian esate baterako orain urte batzuk ezinezkoa zen familiak batzea gabonetan ere elkarrekin, hau da, nolako gorrotoak, nolako austurak eta pizkanaka bagoaz konpontzen. Orduan, nik uste dut oso importantea dela giroak alderdien barruan, alderdi bakoitzaren barruan eta alderdi desberdinen artean giroak hobetzea oso importantea da. Harreman onak izan behar dira, ez bakarrik alderdi desberdinak
Naiz eta ez bakarrik espazio baten daudenak, baizik esate baterako momentu honetan indar progresisten artean dagoen kolaborazioa Madrilen niretzako zoragarria da. Ni batzen naiz Euskal Diputatu guztiekin eta danok ditu harreman onak. Hau da zer mantendu behar dena eta nik uste gure espazioaren barruan gutaiko bakoitzak daukagula obligazio importante bat ez eiteko ezer batasunik egon ez dadin eta hau da, jartzea beti interes orokorra eta esatea, ni prest nago horrek laguntzen badu ni alde batera jartzea, baina mesedez batu aitezen goazen deno batera. Nik uste dut hori importante dela eta ni behintzat nire lehen guztiak egiten dut horren alde. Onda, hemen txutzuko dugu elkarrizketa, adi jarraituko ditugu kontu guzti hauek, eskerrik asko Roberto gurean gaur izatearen. Mila esker zeuri.